Gaur, lankidetzako eta elkartasuneko Euskal Legearen bigarren urteurrena dela eta Bilbora etorri gara. Bertan, erakundeko kideek gaur egungo testuinguruaren balorazioa egin digute, nola ikusten duten mundu maila, baita Euskal Autonomia Erkidegoko mailan ere. Bestalde, garapenerako gobernuzkanpoko erakundeen Euskal Legearen datuak eta nondik norakoak kontatu dizkigute. Eta azkenik, 2026 urteko aurrekontuen txostenaren azalpena ere egin digute. Azken urteotan, nazioarteko testuingurua sakon aldatu da. Autoritarismoaren gorakadak eta espazio zibikoaren itxierak munduaren zati handi batean errealitatea markatzen ari direla azpimarratu dute. Gero eta pertsona gehiagok bizi behar izan dute oinarrizko mugatua edo urratua dauden herrialdetan. Horretaz gain, azpimarratu dute gizarte zibila presiopean dagoela munduko herrialde gehienetan, eta biztanleriaren zati txiki bat bakarrik bizi dela espazio guztiz irekietan. Testuinguru horrek ondorio zuzenak ditu. Erakundetako kideek azaldu duten moduan, gatazka ugaritzen ari den une honetan, munduan dozenaka gerra aktibo daude, eta garapenerako nazioarteko laguntza murrizten ari da. Herrialde mailen nagusiek aurrekontuak txikitu dituzte, eta aldi berean, gastu militarra nabarmen handitzen ari da. Joera aldaketa horrek erakundeetako kideen hitzetan, Euskal Lankidetzan ere eragina du. Duela 2 urte onartu zen lankidetzarako eta elkartasunerako Euskal Legea, adostasun zabalarekin gainera. Helburua argia zen, giza eskubideekiko, justizia globalarekiko eta politiken koherentziarekiko konpromisoa indartzea. Hala ere, topaketan azaldu duten bezala, legearen garapena mugatua izan da, eta azken erabakiek kezka handia sortu dute sektorean, legearen hasierako espirituarekiko atzerapauso gisa ulertzen baitit. Testuinguru horren aurrean, Euskal Lankidetzak funtsezko papera betetzen jarraitzen du. Lan horren zati handi bat testuinguru konplexuetan egiten da, non espazio zibikoa murriztua dagoen eta giza eskubideak arriskuan dauden. Erakundeetako kideek azaldu duten bezala, bertan Euskal erakundeek tokiko erakundeekin elkarlanean dihardute, bizi baldintzak hobetzeko eta oinarrizko zerbitzuak bermatzeko, osasuna, hezkuntza edo ur hornidura besteak beste. Hala ere, sektorearen eragin lanari esker, beste erakunde batzuetan partidak handitzea lortu da, foru eta udal mailan aurrerapenak eginez. Ahalegin hori funtsezkoa da urteetan eraikitako proiektuak, aliantzak eta sareak mantentzeko. Etorkizunari begira, erronka argia dela azpimarratu nahi izan digute. Konpromiso politikoa indartzea eta garapenerako laguntza ofiziala 0,7% iristeko bidean aurrera egitea. Mundua desberdintasunen hazkundeak, gatazkek eta eskubideen atzerakadak markatzen duten honetan, nazioarteko lankidetza inoiz baino beharrezkoagoa da, eta Euskal Autonomia Erkidegoak badu gaitasuna mundu bidezkoago, berdinazteago eta solidarioago bat eraikitzen jarraitzeko. Informazioan sakontzeko aditu baten gara jo dugu. Horretarako, Inigo Odriozola Beitiari, GGKeko Gipuzkoako ordezkariari, gaur egungo gatazkek sortu duten egoeraren inguruan eta etorkizunari begira, zer espero eta zer nolako aurreikuspenak dituzten galdetu diogu. Aipatu zute beharrezkoak zaretela hemen gaur egungo testuinguru honetan, eta bai erakunde batzuk edo gobernutik ez dutela laguntza beharrezkoak jasotzen eta laguntza horiek zabaldu nahi dituzela. Zuek ze balorazio dituzute, nola ikusten dute testuinguru hori? Gaur testuingurua ikusten ari gara autoritarismoen gorakaeda, gizarte zibiletako espazioak ixten ari dira, gure lana ere garapeneko elkarteen lana ere kriminalizatzen ari da, elkartasuna kriminalizatzen ari da. Hor bai dugu zailtasun batzuk gaur inguruko testuinguru honetan, eta duela 2 urte hemen erkidegoan lankidetzarako eta solidaritateko Euskal Legea aprobatu zen, gaina ilusioekin eta gehiengo handiarekin, eta egiten nahi gera orain balantze bat 2 urtera, ze ikusten dugu, gauza batzuetan terapauzu bat eman direna, eta justo testuinguru hori, esaten nahi geran testuinguru hori ere bai, horrek provokatzen nahi dena da ere bai, justo garapenerako lankidetzako laguntzen murrizketa batzuk, hasi globalki, ez dakit, Trumpek berak USAID edo agentzia hori itxi zuenetikan, baina bai hori azkenean pixkat edatzen nahi da Europara, eta ikusten ari garena gainera da, giza segurtasunerako baliabideak justo
gerretarako edo armamentistikarako edo segurtasunerako bideratzen ari direla, eta horren preokupazio ardura badaukagu, eta eskatzen duguna pixka bada lege hori betetzea, hor badago horren atzean ere bai Eusko Jaurlaritzatik plangintza bat, bihurtutako plangintza bat zegoen, plangintza hori ez da guztiz bete, zegoen ere bai aurreikusita zeuden aurrekontu batzuk, ez direla guztiz bete. Hori osatu dugu gure eragin politikoakin beste erkideko beste erakunde batzuen eragin eginez, foru aldundietan eta udaletan, hor bai lortu dugu adibidez aurrekontuak eta politikak indartzea, eta pixkat horrekatu dugu, baino Euskal Legeari begira, ikusten dugu Euskal Jaurlaritzakin, pixkat kontestu horren inguruan, gaina gure erantzuna orain beharrezkoa dela, ez? Ikusten dugu, geroz da arazo edo ekintza humanitario asko ere gehiago handiago behar dugu, garapen prozesuak sustatu eta horren aurrean Euskal lankidetza eredua deszentralizatua uste dugu eraginkorra dela, baliatsua dela, baino behar ditugu konpromesu politikoak eta tresnak, baliabideak hori gauzatzeko. Gaur egun ikusten ari gara gerozta gatazka gehiago daula sortzen, bai Palestinako kasua, eta hemen aipatu dezute Guatemala eta El Salvadorren bota egin zaituztela, ez ziatela jun, baizik eta bota. Ikusten duzte gerozta, beldurra daukazute gerozta gatazka gehiago sortu eta laguntza gutxiago eman nahi izan edo baliabide gutxiago presta izateko. Alde batetik ganengo litzateke belizismoaren gorakaeda, ez, gerran asuntoarekin, gerra aktiboak, ia 60 gerra aktibo daude munduan, eta, Palestinatik, Gazaren pixka sarrazkiatik hasita, orain gaur egun ikusten ari gara, komunikabideetan egunero hor gertatzen ari da. Bestetikan ere bai, autoritarismoan gorakaedak, autokrazia gobernuak areagotzen ari dira, eta hainbat herrialdetan, gure kasuan Nicaragua aipatu dezakegu, baina horren momentu honetan El Salvador ere bai, hor espazio zibikoak izten ari dira, orduan, bertako askatasun eta giza eskubideen murrizketa handia sortzen ari da, eta guk Euskadiko garapenerako erakundeen lan gehiena 13 herrialdeetan egiten dugu guztira 79 herrialdeetan, baina horietatik 13 herrialdeetan lan gehien egiten dugu, eta horietatik momentu honetan 11 herrialde beraien espazio zibikoa edo esaten dugu dagoela itxita edo kriminalizatua. Orduan, hor geroz eta zailtasun gehiago dauzkagu, lehengo bertako gizarte zibilak bere lan egiteko eta aske sentitzeko, eta gero baita ere elkartasun erakundeok, garapen erakundeok gure lan egiteko gero zailtasun gehiago daukagu, eta badago herrialde batzutan ere bota egin gaituztela, eta ezin dugu bertan behera utzi behar izan ditugula bertako lanak, eta nengo erakundeak gelditu dira era zaurgarri batean, ahalegindu gara gero ere bai laguntzen edo estrategia berriak egiten kontestu horietan, baino egia da saila dela, eta bai hor erakundekin elkarlana, hemengo erakunde publikoen elkarlana egiten ari gera, eta estrategia berriak ere bai kontestu horietan garatzeko, ze bai ikusten dugu hori geroz eta gehiago izango dela, autoritasunaren igoerarengatik, autokrazien gorakadarengatik, geroz eta zailtasun gehiago izango du gizarte zibilak, eta bai nazioarteko elkartasunak proiektuak eta baliabideak bultzatzeko eta garatzeko, hain zuzen, giza eskubideak bermatzeko, eta orduan, ikusten dugu badaukagu ardura hori, baina, bestetikan ere, jarraitzen dugu menaren egiten, eta jarraitzen dugu, esperantzakin baden artean, eta gaur ere hemen izan gara
zuekin ere bai kasetariekin, pixko hau helarazi nahi dugulako, eta bueno, sinesten dugulako, beste mundu bat posible dela, justuagoa eta ekitatiboagoa, eta horren alde lan egingo dugu eta jarrituko lan egiten. Mi esker, eta eskerrik asko elkarrezketa hau iteagatik, eta hemendik eta etorkizunen berri guztiegan planak hobeto juten dian. Bale, mila esker. Hau izan daena, eskerrik asko garapenerako gobernuzkanpoko erakundei bigarren kafeko kia gonbidatzeagatik eta hurrengora arte.